San Juan erabilian hartuak eta garilek orde, zuiak eta zapoak erre, kanteu eta biltzen soloatatik eta bueltaka. Hiru lau susi hartu dute, bata batetik beste betete soloatatik bueltaka, digo narkondari erretaka bueltorten zan entzera, horra inusentek ez ditanak egin duzke horretan foron. Inusentek ez dire horrek. Baina inusentek ez esagotera, geur baitxutu zute bai. Ordu ere, denetar itxezin, nolera ez, pentseko itxezin. Eta zetarako itzen ziren horrek? Horrek ere itxituzua zuiak eta zapoak eta sorginek eta horretanak aldatu itxituzula zuek eta bake santu dugu. Eta horrek azer, solori-solo ibiltzen zinen? Bai, solori-solo. Bai, ostantzen zue beritzen zan gero etxe ingerun, ez da? Bueno, zuitxe zan, zezatzen zuona dela, eta goma zar bat edo bada, abarka zar edo horrek erretia horren eusinen, arratoi edo zubiak eta horrek, goi gaztea eta horrek aldatu itxituzula, negutik joan etxe direla eta horrentzen dira gure zen. Bai.